Igandeak, famili giroan bazkaltzeko egunak dira. Batez ere elizata gero, edo besta potol baten biharamunean. Badakigu ezingo girela elkarte edo aitatxi amatxen etxera joaiten ahalko bazkaltzera. Baina, etxean prestatu ezakegu bazkari edera, eta euskaraz bazkaltzeko baliatu. Egingo dugu gaur saiakera, Euskarekiko mahai guztietara, Euskara gehiago eramateko. Gainera, bazkal ondoan ere erabili dezakegu gure hizkuntzaren inguruan aritzeko edo eta euskaraz kantatzeko. Animatzen?